Gu ibiltze ginen dantzan, Amezketako dantzatalden. Nola izena zuen? Arkupe. Eta gero handiken ibiltze ginen Beasaingo dantzataldekin, eta... Ibarra? Ibarra gine bai. Eta ez dakit nola izan zen, Jonek esan zigun, no? Izan zen Jokinen bitartez. Jon Olanon kuñatu, Jokin. Kuadrian dibiltze ginen, da arek esan zigun nola hemen mutia falta ote ziren, da ez egize, eta hala zinen. Eta honea sartzea izan zen pixkat igual, salto kualitatibo bat, udaberri, jende asko, ez dakit, pixkat, gainea beste tokitan Jonekin emuitze ginen bezala Jon zen Amezketako dantza amatezuna dola. Eta orduan honea behatzen sartu, gu bakarrik bezala gatu ginen, da izan zen pixkat igual salto bat bezala, baina azken lan asko dago ikusteztanak kanpotik, azteko antolamentu, gaur hemen itxena izaten gero bideo bat izango da setxun ikusikoa, baina zuek itxena izaten lan hau dena, sakrifizioa dena ez da ikusten. Eta bezala gauz asko arropak indabien jendea organizatzen, garbitzen, alde batetik bestean mugitzen, hori denak azkenen, suposatzea espektakulu barrun daudela, baina ez dira ikusten, ez dira horren esplizitok. Hemen juntak da eutezianen azaltzen hasi nintzen daula. Nik uste ardura espezifikoek nokala momentu hortan. Ustez behintzaten ez ondo batzen, eta gero ja 50. urte hurren antolatu zanen orduan bai honitzala pixkat zei zuzentzen hogeintza parte aktibo hartzen daula. Nik uste ardura ofizialo bezala nik uste bai izan zala. Ni afarita juten nintzen. Esango egiazu, han ezaututako batekin bizi naiz, oroitzapen oso ona eta bizik enbetu zuten nahi behintzat. Gaina viaje asko izan zen momentu hartan urte hartan, Santiagoa, gero Portugalea, azkeneko urteetan, ni uste ja kanpo dela. Bartzelona eta joan ginen harta. Ez egi kanpo den, oia ateatzeko eta ni gango da Kristen rekordoket. Oso ondo pasa genuen, Aquaparken Portaventuran da. Jendeen arteko relazioak asko zehatzeela. Relazio, aparte viajeek eta afarik eta etxean sortzean ambientea hor, gero asko, ez dakit, hainbeste orduen saioetan da pasa eta gero olako gauzek itxea da sari bat ezela, ez dakit. Askotan rollo txarroik, igual sortzea o igual aktuazio bat honen, gozek ez joaztenen ondo, ez egizera. Nik uste azkenen ambiente lasaiago baten juteiela viajeek eta afarik eta hori denak, da nik uste pina bat sortzeko asko baliola. Atzerriko mas patxanga, ez dakit. Nik behintzat rekordo dut, ez zala gauze hain serio hartzen, hemengoa bai zan ensaioke mas kaina, mas kanpokotan. Nola jende izan dugu beste ulertzen. Nik uste hemen oso ikusia, behintzat jendek ezagutze du zer lan hau. Alde batetik horrek igual aukera ematio ikusteko ze nivela daukazun, zertan nahi zean ensaiatzen daula. Ze nivela dauken taldek, baina beste alde batetik igual ez du hainbeste apreziatzen. Kanpon berriz, igual putetik ez daukaz zeiten aizean, baina gustatu jazaie eta atentzio daitzei, ez? Guri pasatzez egun bezala, ez? Beste ez dut ikuste honen. Ni pasaitzeiten hemen Masaskora leseko zean, galtza buskau zaizkidan, gainen ezkan galtzontzio urdin elektriko batzu, flash asko ikusi zian. Nik daukete rekordo daula aktuazio hemen indakotan, Tolosako Leidorren ustetik genula bat, eta nik zukin ezpada dantza... Desafio genula, hori dauket. Rekordo daula... Bai, nik ginen Portugalea 2000 urtean. Eta kasualidadez, etorri ziren, Anoetako dantzataldeko batzun launek Anoetako zirenak, ibiltze zirenak pixukide bezala antzolako batzukin, eta etorri ziren. Eta ezautu ginen, viajeen da gaur arte. Antzolan bizi da izoen, da ume bat daukau eta beste bat espero dugu. Ni bai, nahi erakin, dena ezautu guzuela, hementxe ezautu eta guke familia sortu, guke bigarren naia hemendik hilabeteako, osake... Eske ikusteetena da, dantzataldek itxeuen lana,
ondo daola, baina geho komplikatu ikustet transmisioi, ez dakit, erromeritan geho eta jende gutxigo ikustea, eta lan, ez dakit nondik nola itxeango litzeken lana hobeto, o gauz zaila ikustet hori. Lehen hobby bat izan zikena ez, o ondo pasatzeko modu bat zala ez, erromeri bat, o ez dakit festata jundola. Baina ez dala, hola, osea, erabat aldatua estiloa, guain jendea da, taberna jutea, o bueno, ez dakit ez. Dantzan jende ikustea, baina media nahiko altu da, eta nik neonik, igual da urte asko dantzan pasata gero, ez dakit, igual ez diotolako grazia hartzen ez, nik urten behin hobi aldi zingo dantza. Eta ez dakit ikustet ingurun, jende gazteek daula, umek behintzat, saltzeia handikan daula, baina ez dakit. Ez dala lehengo tiroik ez daukela, eta Josekin ados. Dantzari txikiunetan da ikustea eta antzolan bertan itxeie eta jende umek baki dantzan da, baina geho benetako garaien ez dakit, horri zaila dela. Lehen pasatzena, baina askoz gehiago nik uste pasatzela handik, futbola dela, pelota dela, ez dakit zer da, dantza, ez du tiratzen, ez dago modan, ez da nola esan da, azkenen batzuk seitze badola, baina ez dela lehengoa bintzat. Ez dakit mezu da, baina nik eskerrak eman guztiotu da berri, asko eman ditelako, azteko bainera eta famili bat. Eta baita urte on asko, lagun asko gatzaizkit eta esperientzi pila bat. Seitzeko holaxe, gehiago ez da hola etxik, ditzetu ditzen gehiago etxik daunik.